Bueno, polimero naturalek ulertzeko lehenik eta behin definitu beharko genuke polimero zer den. Poli, hitz grekotik, asko, meros, parte edo osagaiak. Orduan, osagai asko dituena, zatitxo bat uztartuz, batuz, kate bat osatuz. Eta elementu hori, oinarrizko elementu hori, mikroorganismoen zelula biziek eraikitzen dute. Karbonan oinarrituta normalean, baina azufrean edo nitrogena ere eduki dezakete. Ogarienak kitina, kitosanoa, lignina, zuhaitzetan agertzen dana, tximeletek edatzen duten zeta, horrelakoak arraiginina, algak ditugunak itsasoan. Eta orokorrean badira merkeak, berriztagarriak dira, ugariak dira, degradakorrak dira, eta horregatik topatzen ditugu industria esparru askotan. Zelulosa da biosferan daukagun polimero natural ugariena. Landaretan topatzen da, adibidez zuhaitzean daukagu ehuneko berrogeita hamar inguruan, kotoian ehuneko laurogeita hamar, badazketan ehuneko hogeita hamar, eta zelulosak ematen die landari bere propietate mekaniko oso bereziak direla, era berean mekanikoki malguak baina sendoak, eta hori materialen zientzian oso zaila da hori lortzea. Horren, zelulosa modifikatu dezakegu kimikoki nahiko erraz edo era kontrolatu batean eta propietateak ere kontrolatu ditzakegu. Era berean aldatu dezakegu izatea uretan disolbagarria eta prozesatu dezakegu zelulosa ura disolbatzaile modura erabiliz, soilik disolbatzaile tosiko barik, edo eragin dezakegu nanozelulosa. Eta zuntz horiek oso bereziak dira, nanoeskalan diren partikulak ditugulako eta beraien propietate mekaniko eta fisiko-kimikoak oso interesgarriak dira etorkizunerako. Zelulosa ikusi dugu askotan papergintzan eta ontzigintzan, ezta? Papiroa Egipton erabiltzen zen duela 3000 urte. Gaur egun erabili daiteke ere gelak egiteko, hidrogelak ditugula, dutelako aukera edo propietate oso bereziak gelak osatzeko kontzentrazio gutxitan. Elikaduran ere erabili daitezke aditibo moduan. Eta orain pixkat aplikazio aurrera batuentzako daukagun nanozelulosa, nanozuntzak, zuntzak dira, zuntz luzeak erabili dezakegu adibidez kotxetan mekanikoki gogortzeko piezak, baina nanozelulosa erabili dezaketu material adimentsuak egiteko, sentsore adimentsuak egiteko, kolore estrukturalan oinarrituta, edo baterietan adibidez membrana nanoporosoak egiteko elektrodoen artean, banantzeko, erabili dezakegu biomedikuntzan, eskafolak egiteko eta bertan zelulak hasi ahal izateko, aplikazioak ugariak dira. Erronka asko dira, ezta? Alde batetik izango litzake ekonomikoki konpetitiboa egitea laborategi mailan egiten ditugun prozesuak eskalatzeko eta industria mailan implementatu ahal izateko, ezta? Benetako bizitzan esango genuke. Beste elementu bat dira material edo erabili kimikoki egonkorragoak diren elementuak edo ez tosikoak diren osagaiak erabiltzea, ezta? Adibidez, azido sulfurikoa erabiltzen dugu nanozelulosa lortzeko. Beste bat izango litzake prozesua eta kimika, oinarrizko kimika ulertzea, zergatik diren propietateak horrela, zelan kontrolatu ditzakegu, oraindik galdera asko daude hor. Eta beste bat adibidez, ikustea prozesu osoan zehar, ze nolako ingurumen inpaktua dituen zelulosaren fabrikazioak, ezta? Adibidez, bizizikloaren analizia erabiliz, ikusi dezakegu ze arlotan zelako ingurumen inpaktuan dituen eta gero hori aldatuz, helburua izango litzake, inpaktu guzti horiek jeistea. Baina bai, erronka asko dira eta ikertzen ahala gehiago ateratzen dira.